Preziak. Eta gola Mateo sartu du, bakarrik utzi dute area txikian, eta iruñarrak ez du barkatu, lehen aipatu dugu, erraztasunak ematen ari zirela Levantekoak kornerretan eta falta erdiraketetan, eta Mateo izan da, Beigaren gola sartu duena. Benetan merezita, azkeneko jokaldiak ikusita, urrean ibil dira eta merezita gola. Eta ez bakarrik erreztasunak atzean emoten dabelako, ekin behara kontuan Osasuna badaukela jokalari onak alako estrategiko jokaldietan aprobetzatzeko baloien bat. Ikusi dugu bai Palacios, bai Mateok, da beste jokalari batzuk. Hortxe da bakarrik Jugoslaviarra. Erdirak eta area hartzera, Arponen zatetzen txarra, eta jortik eta gol bihurtu du Cesar Palacios kapitainak. 2 minututan Osasuna 2 gol sartu eta ederki bideratu du 18. jardunaldiko norgehiagoka. Dauka hor ingurua erortzen da, hor ikusten dugu bakarrik nola dijoan, ez? Hor erdirak eta oso txarra da, kaskarra, gero hor ez dute asmatzen erdiratzen, berarik erazten zaio eta bera beti atea hor ikusten du eta remate hona atera du. Bi eta utz, eta hasi hobeto. Hortxe duzu jokaldia, Palacios gutxitan markatzen du. Lehen da biziko minutuetan, hau baino argiagoa zen aukera izan du. Alferrik galdu, baina bigarrenean ez, denboraldiko 3. partidua du Cesar Palacios kapitainak. Lehen da biziko gola Kordobari sartu zion, bigarrena Lleidari, 2.